parentesi artean, amaitu baino lehen. Ariketa eder honetan erabatera edo bestera parte hartu duzuen edo duten guztiei, nire eskerron amaigabea. Eta amaiera. 5 kilo kendu ditut emerenaren ondoren. Orain, koleterekin bat eginez, gustura jasango nuke beste dozena erdi zaputzaldi amodiozko kilo pare bat galtzen lagunduko balidate. Garajaetan aparkatzeak sortzen zidan estura gainditu dut. Datorren udan bikinia jantziko dut, sabela erakustea testu honetako eta nire paper guztietako biluztasunarekin bat egiten duen bindikazioa delako. Hartu berri dut konpromiso xume bat, zertan datzan aipatuko ez badut ere. Ez ditut balentria horiek astuko beste aro baten astapena markatzen dutelako. Zer izango da hurrena? Erro-erroko isiltasuna ikastea agian. Idaztea, chemin privé bat bihurtu eta mututzea. Hilabete eta 2 eta erdian asko irakurri dut. Han hemen agertzen diren aipuek gora egiten lagundu didate. Bereziki aipatu behar dut Ani Agnoren pasio hutsa. Historia horrek irakatsi dit onartzen maitasun batzuk fondo galdura eginiko inbertsioa direla. Inoiz ez dut izango egile horren argitasuna, baina harengana atxikirik sentitzen naiz ala beharrez, nire anabasak askatzeko orduan gerizatu nauelako. Bestalde, Koetziren Uda nobelatik kopiatu dut, oinoarrak eta erabakitzeke geratu diren aztergaiak esplizituki adierazita usteko ideia. Hauxe antziatu dut preseski. Argumento simple bat, esaldi zehatzetan eta logikaz trenkaturiko paragrafo laburretan ematea. Neure bizipenen bermearekin. Heltzear den itxaropenaren bulkadarekin. Jasoerak azaltzeko modua, gogoeteen sakontasun maila, ahalkeari kontra egiteko esfortzua eta literatur estiloa, guztiz loturi daude neure izaerari eta eskarmentuari. Horien araberakoa da, testu hau atzenean botatzen ari den hatza. Viebuko, 2011ko irailaren 9tik azaroaren 22 bitartean.